Bueno, egunon guztioi, eta mila esker, Arnaldok esan duen bezala, aurtengoa berri eguna, kontestu berezi batean gauzatuko da, hain zuzen, kanpaina baten erdian, kasu honetan Espainiako Kongresurako eta Senaturako kanpainaren erdian. Aspalditik egiten dugun irakurketa berresten dugu gaur, alegia hauteskunde aurreratu hauek krisi sakon bati erantzuten diotela, termino ekonomikoetan, termino sozialetan eta lurraldetasunari dagokion terminoetan. Ez direla soluzioa, baizik eta problema horren adierazle eta problema horren ondorio baizik. Mea, kontestu honetan, agerikoa da, botere faktikoek Arnaldok aipatzen zuen kontrarreforma hori egiteko iniziatiba hartu dutela, programa argia da, berzentralizazioa, eskubide, murrizketa eta herrien ukazioa. Eta Nafarroan horren adierazle argia dugu UPN, PP, Ciudadanos eta Vox alderdiekin. Nafarroa estatu auzia izan da eta egun ere bada. Urteotan Nafarroan gauzatu diren aliantza politikoak antinatura izango lirateke beste erkidego beste lurralde batzuetan. Urteotan UPN-PPek eta alderdi sozialistak egindako aliantza politikak helburu garbi bat zeukan, helburu garbi bat eta bakarra ta bazen, gaur egun bizi dugun aldaketa sozial eta politikoaren prozesu hori ebitatzea eta kasu honetan ere geldiaraztea. Eta horrek albidetu du erregimenak Nafarroa gobernatzea kortijo partikular baten moduan, eta ondorioak Nafar jendarteak urteotan pairatu dituenak, politika sektarioak, politika diskriminatzailea kasu askotan, eta murrizketen politikak. Orain ere, azkeneko urteetan bezala, demostratzen ari da Nafarroak estatu auzia izaten jarraituko duela, eta jarraitzen duela, eta aurre kanpaina honetan, eta kanpainari begirare hori agerian geratzen ari da. Kosta la kosta, erregimenaren helburuak berbera izaten jarraitzen du, kasu honetan Nafarroan gauzatzen ari den, garatzen ari den aldaketa politiko eta sozialari frenoa jartzea eta atzera bueltatzea. Nafarroari begiratuta eta Espainiari begira, ari dira, era berean, eta guztiaren gainetik Espainiaren batasuna daukate helburu. Horrek ekarri du Esparza, jauna, Esparzak UPN-ren proiektua belauniko jartzea, UPN-ren proiektua Casado eta Riberaren mesedetan jartzea, beraien menpe jartzea, eta azken batean beraiek daukaten, Ciudadanosek eta Alderdi Popularrak, eta baita Voxek ere daukaten helburuari men egitea, eta helburu hori agerikoa da, Nafarroak probintzia soil bat suposa dezan, Nafarroa probintzia soil bat izan dezan. Horren azkeneko adibidea ikusi dugu polizia foralaren auziarekin, UPN-ek ez du txintik ere esan horren inguruan, eta hori da eskuinak defendatzen duena. Baina bestaldean ere, alderdi sozialistaren kasuan, ez dugu oso ezberdina denez ere ikusten, eta gogora, ekarri behar da eraberean, alderdi sozialistak Espainiako gobernua izan duen azkeneko hilabete hauetan ere, alderdi sozialistaren gobernuak begirada murriztaile eta begirada zentralizatzaile berbera jarri duela bian. Eta horren adibide dira, azkeneko hilabeteetan, azkeneko asteotan konstituzionalak bai elegitea jarritako eta bertan bera utzitako legeak edo suspenditutako legeak, hondakinen legea esaterako, inbertsio jasangarrien kontua eraberean eta atzo bertan plusbalien legeari lotuta. Beraz, EH Bildun garbi daukagu, Nafar jendarteak badaukala eskubidea bere etorkizuna libreki erabakitzeko, sujetu politiko gisa, badaukala eskubidea eta badaukagula eskubidea instituzio propioa garatzeko, eta badaukagula eskubidea politika sozial eta ekonomiko propioak egiteko. Eta hori bera, aldarrikatuko dugu aberri egunean.